Angel Zelaieta Gizasola, ondo gure bizi nahi, Mailabiako Ambrekoa, eta auzoa Berano Nagusi. Erramudo mekaero, zelan deitzen zen, erramua eroaten zen Elizara, berenkatutek ero hortuan, eskegi egiten zen, Ambren erramuein eroateko, Elizara berenkatzeko, nik hartu erramue, baina hartuta eroateko zerarekin, ia zelaku edan, kontzientziarekin, eta topaune ban itxusizizala, txikixi eta holan, da ganorako egin ustela eta azarratu egin nintzela, da esan nebala, Ambretik izingo dut eta seminarioa joango naz, etxetik eskapatzeko. Mikel Zarate, abade gerean, baina apopilo Trabaku beheko tabernan. Bere aurretikoak ohitura apopilo egoteko goiko etxen, baina bera baserrere barik tabernara. Zoriako lantzen nahi izan zuen, alegindu egin nintzen, da egin eban, Deustoko Unibertsitatean, jesuitekin. Orduko umetako gauzak ero praktikamente, baina Mikel Zarate, niretzat, zan jauntxoa, jakituna, idazlea, eta holan, autoridadekoa, Maiabiko herritxoan, bidea, kaminoa da realidadean, baina Mikel Zarate, bai. Uste dut, asko jardun genduala, euskera egitearen alde, euskaraz berba egin, kanpotik etorritakoak eta ere euskara ikasi dagiela, eta joera hori handia izan genduala uste dut. Eta kasualidadeak nahi izan eban baita ere, orduko euskal zale edo ginen batzuek, abade egiterakoan, destinoa, holako emigrazio parajetara, bialtzea. Neuk asko gogoratzen dut eta errepasatu egiten dut, anaitasuna, holantxe gertatu zen, barriro botatzen hasi ginenean, Naberanek eta Angelu Arteburuk proposatu ni zuzendari izatea. Ni orduan Bengoetzen, Galdakaon, eta Bengoetzen imprentatxoa, imprenta ideal, eta antxe hasi ginen anaitasuna botatzen. Eta anaitasuna hori begiratu egiten dut, eta neure joeratxoa ero, anaitasunako materiala, zan batez asko iragarri non euskal jaia egoan, non kantariak eta ez da gizar. Eta hor barruan indarra handia, kriston indarra, Imanol Berriatuak. Imanol Berriatuak aldizkari osoa, orduko makinan pasatu egite ban, eta berak euskara batuari begira artikuluak eta zuzendu eta behin Arestipe esan, artikulu bat publikatu eta zuzenketa bi egin duztaz. Nik eskaini idatzi eta Imanol Berriatuak eskaini ipini. Orduan San Antonio de Etxebarrin eta jentearekin bat egiten, da baten euretariko bat langilea Aranian lan egiten ebala, Arania boluetan eta Arania horretan Gabriel Aresti, eta nik izan, ezagutzen dut hor administrazioan lanean dagoena, Gabriel Aresti, eta ikusten baduzu gorantziak emon nire partez. Eta izona pixagonean, lantegira joan da lanean hasi baino lehen, Arestiren gelara, eta recuerdos de parte de Don Ángel, el cura. Da Arestik artikuloa idatzi hori dalata, saludo hori dalata, orduko zeruko argian, nik proposatu, Aresti eta bar, bilera hori Mailabian egitea politiko zengo litzateke. Donostia eta Bilbo bitartean dago, eta tabernan jantokia ero, biltzeko eta bar, eta etxe horrean aparkatzeko lekuak eta libre, eta daulantxe egin genduan. Zenbait artikulu agertu dira hori dela eta uste dut, besteak beste,
Ramon Saizar Vitoria, eta Ramon Saizar Vitoria, Baskari horretaz gainera, Ambrera asko joaten zan, ze bere neska, bere emazte gaia, orduan, Eibarko alaba, eta berari gustau itxuri Ambre eta Ambrera joaten ziran, eta berak novela bat idatzi, Bihotz bi, eta novela desarrollatzen da Ambren. Donostia da, realidadean, baina berak izena tabernari Ambre. Bere donostiar humorearekin, Ambre izena, ipini, garai haretan mesak eta latinez ematen ziran. Eta ailegatu zenean Vatikanoan erabakia egin zitekeela euskeraz ere, euskeraz. Baina hori hemen oksidente partean, baina oriente partean lehenago ere mesak ematen ziren herriko hizkuntzan, ez latinez. Eta hemengo bilbotar seme bat, Ballester Biu izeneko historiko bat, zan orienteko ritokoa. Bera konturatu eta berak proposatu konkretuki Retolasa abadeari, orduan Arrasolan egoana, proposatu berak emon aldauala mesa euskeraz eta emongo dauala lehenengo mesa euskeraz. Da holantxe, emon berak lehenengo mesa euskeraz, latinez barik, Arrasolan. Jose Angel Ubieta, personaje historikoa, edadetxoa dauka, hemen Begoñan bizi da orain residentzian, eta orduan, denporan, Eliza barruan kargu importante eukana, berari entzunda bebai, neuk, bera Bilbon familia garrantzitsu bateko semea, eta familiak dirua ipinita, Jerusalenera bialdu eben Bibliaren ikasketak egitera. Eta berak, haren ondorioz, publikatu eban Biblia de Jerusalen, edizio txuloa, indize oso politarekin eta bar, eta horrek kargua orduan, eta Juan Mikel Zaraten gana, Gereara, konkretuki Geriako Mailabiko Trabakua beheko tabernara, anegoan Apopilo, eta joan da esan, gure da bela, Mikel itxi Gerea eta joatea Deriora irakasle moduan. Talantxe joan, Deriora, eta bestea beste, Derion bera izan zen kolegio horretan irakasle Urkullurena. Urkulluk beraren deklarazio batzuetan hori agertu egiten dau.